Hor, garrantzitsuena izango litzateke jarduera fisikoaren ikuspegi zabala izatea eta barne sartzea kirola adibidez, isialdiko jarduera fisikoko eskaintza gehienetan kirola oso egituratua delako, oso kluben baitakoa, oso lehiara bideratua eta agian horri buelta ematea. 80% kirola eta 20% jarduera fisikoa izan ordez, saia gintezke 80-20 baino agian 60-40 iraultzen portzentaia hori, eta nik uste dut horrek ohiko kiroletik urruntzen dituen pertsonak hurbildu ditzakela mugimenduaren bidez beste zenbait kontu ikasi eta hortan hezteko bidea irekitzera. Nik uste dut erronka berri bat sortu duela Gipuzkoako ereduko derrigortasunaren bertan behera uzteko epai horrek, besteak beste lehen behartuta, kakotxen artean behartuta zeudelako haurrak, 12 urtera arte gutxienez eskola kiroleko kirolaniztasuna, agian 2-3 kirol soilik ziren, baina bat baino gehiago, eta kluben baitatik kanpo egiteko behar hori bazutelako araudiak ikusita. Gaur egun momentuz datuek diote, ikasturte hasieran 30% jaitsi dela dagoeneko eskola kiroleko eredu horretan izena emandako kopurua. Orduan nik uste dut erronka izan beharko lukela bestean, kirol klubetan eskaintzen denean inklusioa txertatzea. Baina egiturak badakigu nahiko mugigaitzak eta zailak direla aldatzen, baina izan daiteke agian jarduera fisikoa sustatzeko kirolaniztasunean dauden begirale edo hezitzaile multidisiplinarragoak gerturatzea kirol egituretara eta ikusia zer duen, baina bildur dexente sortzen du eta hor badaude galdera ikur potolo batzuk ea lehiakortasunean zer gertatuko den, ea zer gertatuko den ez dauden hoiekin, edo bazterretara doazenekin, eta horre uste dut gai mamitsua dela eta behar duela bere denbora eta bere arreta. Nik uste dut lehenengo kontua izan daitekela aisialdia erdigunerago jartzea, euskaltasuna erdigunerago jartzea, eta aldi berean jarduera fisikoa ere erdigunerago jartzea. Horrekin esan nahi dudana da, askotan izaten da plus bat, edo nahi baduzu egin dezakezun kontu bat, eta egian buelta emango bagenio eta saiatuko bagina, goazen mugimenduaren bidez, beste arlo guztiak, beste balio guztiak lantzera. Eta egian horrek, erakunde eman diezaiekena da, mugimenduaren bidez pentsatzera, eta ez helburu bezala mugimendua bera jartzeko erreminta hori nik uste dut badaukagula lantzeko. Eta erdigunean jarriko nukeena da, ea nor jartzen dugun hezitzaile bezala, aurrekin, eskola adinean daudenekin, eskola kirolean askotan pasatzen delako oso voluntarioa dela, eta gazteenak daudela gazteenekin. Eta agian kontrara pentsatuko bagenu, eta adituenak eta arituenak jarriko bagenitu adin horietan eta esparru horietan, izan daiteke egoera iraultzeko edo behintzat beste era batera pentsatzen eta egiten saiatzeko bitarteko aproposa.